bale, zer... Zertarako bueno, juntzea batzarra eta zerka aportatzen dizu? Bueno, egia zateko, junden astean egon zen lehenbiziko deialdia, bazen garaian, zoritzarrez, hainbeste langabetuekin, oraindik herrian ez zegoela ezer antolatuta langabeen asuntoa, ez? Eta bueno, lehenbiziko batzarra, junden astekoa, bueno, nahinko interesgarria izan zen, edo behintzat jende azaldu zen, eta bueno, jendea ematen zuen zeukala gogoak zio zer egiteko, eta bueno, interbentzio asko egon dira. Egia zateko interbentzio asko, bueno, jendeen azerrea zen batez ere, eta pizka deskontrolatuak, ez? Eta bueno, eta gaur egon da bigarren deialdia, eta egia zateko pizka triste gelditu naiz. Pizka triste gelditu naiz, zen eta herri honetan, ia daukagu 4.000 langabe inguruan edo pizka gehiago, eta ez dakit gutxi gora bera agian bildu geha, ez dakit 40-50 pertsona. Eta benetan arazo honekin, arazo honekin hainbeste jende egotea, pues mina egiten dit, mina egiten dit. Baina bueno, naiz eta batxarra hauetan jende gutxi azaldu, iazateko hasi da zeo zer antolatzen eta zeo zer montatzen, ez? Eta bueno, espero dut edo espero dugu hemendik aurrera jende gehiago animatzea eta parte hartzea, parte handia izatea, ez? Benetan, arazo larri honen aurrean, pentsatzen dut, langabetuen erantzuna askoz zabalago eta askoz importanteago izan behar dela. Vale, oso ondo, listo.